Kaixo, ongietorri jakindunera. Gaurko bideoan bigarren mailako funtzioen irudikapen grafikoa egiteko ebakitze puntuak zelan lortzen diren azalduko dizuegu. Ebakitze puntuak, bere izena esaten duen bezala, puntuak dira, beraz izango dute isa eta y-koa koordenatuak, bai, hau, buruan izan, eta ebakitze puntuak non? Kartesiar grafikoaren ardatzetan, bai, ordenatuetan eta abszisetan. Buruz ikasteko, azalduko dizuegu, era logiko batean, bai? Orduan, puntu bat bilatzen ari gara, gure parabolaren puntu bat bilatzen ari gara, ordenatuak ebakitzen dituena, bai? Ordenatuak, gogoratzen baduzue, ardatz, y-koaren ardatza dira, bai? Beraz, ardatz hau ebakitzeko, badakigu gauza bat, eta zer da gauza hori edo datu hori. Isaren balioa 0 izan beharko dela, bai? Isaren balioa 0 denean, parabola, y-koaren puntu bat moztuko du edo ebakiko du, bai? Beraz, baldintza, gure ebakitze puntua lortzeko ordenatuetan, da isaren balioa 0 izan behar duela, bai? Beraz, gure puntu hau izango da 0 y-koa, bai? Orduan, orain egin behar duguna, da isaren balio hau ordezkatu nonbait y-koaren balioa lortzeko. Eta ze adierazpen daukogu guk erlazionatzen dituena isa eta y-koa? Gure funtzioa, bai? Gure funtzioan isaren ordez 0 jartzen badugu, zer gertatzen da? Lehenengo bigaiak desagertzen direla, bai? 0 eta 0. Beraz, y-koa berdin 12, bai? Y-koa, kasu honetan, berdin 12. Orduan, zein izango da gure ebakitze puntua ordenatuetan? Isa 0, y-koa 12. Eta era orokorrean zer esan dezakegu? Ebakitze puntua ordenatuetan 0 ze izango dela. Zergatik ze? Gogoratzen baduzue, isa karratuaren koefizientea orokorrean idazten da A letrarekin, isaren koefizientea B letrarekin idazten da, eta gai askea, C letra, gai askea representatzeko edo, C letra erabiltzen dugu. Beraz, orokorrean, ebakitze puntua ordenatuetan 0, ze izango da, bai? Kasu honetan, 0, 12. Ebakitze puntuak lortzeko abszisetan, kalkulu gehiago egin beharko ditugu, bai? Zergatik, abszizak zeintzuk dira? Hauek, ezta? Isaren balioak. Guk badakigu, gure parabola ardatz bakoitza moztuko duela, edo ebakiko duela, isaren ardatz hau 2 puntuetan, beraz, 2 puntu bilatzen ari gara, bai? Aurrekoan bezala, zer datu daukagu? Isa moztuko badute 2 puntu hauek, zein izango da y-koaren balioa? 0, ezta? Beraz, abszisetan, y-koaren balioa 0 izango da, eta holan irudikatuko dugu gure bilatzen ari garen puntuak. Orain, berriro, zein lortuko dugu isaren balio hauek, y-koa 0 balio denean, funtzioarekin. Zer egin behar dugu? Berdindu, y-koa 0 bada, berdinduko dugu adierazpen algebraiko hau 0ra. Isa karratu, gehi 8 isa, gehi 12, berdin 0. Eta ziurrezko argi eta garbi daukazue, aplikatu behar dugula bigarren mailako ekuazioak ebazteko formulatzoa. Bai, horretarako koefizienteak identifikatuko ditugu, eta ze 12, eta formulan ordezkatuko dugu. Bai, gogoratzen baduzue formula zen isa
berdin minus b plus minus r karratu eta r karratuaren barruan b karratu ken lau bider a bider c zati bi bidera, bai? Bale, orduan joango gara ordezkatzen, minus b izango da minus 8 plus minus r karratu 8 karratu 74 minus lau bider a minus lau bider a izango da minus lau bider bat izango da minus lau eta c 12 denez minus lau bider 12 minus 48, bai? Zuzenean. Eta bi bider a bat denez bi. Bai? Minus 8 plus minus 74ken 48 16 eta 16ren erro karratua lau da. Beraz, hemendik aterako ditugu bi balio, bai? Bean jarriko ditut. Eta horiek zeintzuk izango dira, alde batetik minus 8 gehi lau zati bi, eta bestetik minus 8 minus lau zati bi, bai? Minus 8 gehi lau, minus lau zati bi, minus bi, eta minus 8 minus lau minus 12, minus 12 zati bi, minus 6. Bai? Orduan, hemen ditugu isaren bi balioak, bai? Isa minus bi, isa minus 6. Beraz, abszizetan, zeintzuk dira bi puntu horiek non gure parabolak abszizak gure parabolak abszizak mozten dituen bi puntu horiek? Y-koa 0 izan da, isa minus bi denean, eta isa minus 6 denean. Beraz, hemen ditugu. Gure ebakitze hiru puntuak. Orain faltatzen zaigun gauza bakarra da, irudikatzea eta gure parabola izango dugu. Hau izan da guztia, gogoratu, bai YouTubeen eta web orrialdean jarraitu jakindun.